15.000 ale saldu dituzte eguerditik ona. Argitalpenak, orgullo y satisfacción du izena. Bilboko bulego txikian topatu ditugu lanean Asier Sanz eta Javier Gamboa, el jueves astekaria utzi duten margolarietako bi. Gaur argitaratutako Orgullo y Satisfacción komiki digitalean 3 orrialde egin dituzte, guztiak Espainiako erregearen gainekoak. Teknologia berriei esker eta lanean ordu asko sartuta, ia egun batetik bestera egin ahal izan dute komikia 18 margolariren artean. Izan da gogoaren indarra, atletiken bezala. Orgullo y Satisfacción komikiak bertsio digitala bakarrik dauka, €1.50 ordainduta jaitsi daiteke. Argitaratu eta lehenengo 5 minutuetan 700 deskarga izan ditu. Arrakasta handia, baina ez da erraza izango gehiago kaleratzea. Alde batetik jentearen harrera, oso ondo hartu dute Orgullo eta Satisfacción, deskargak milaka doaz. Baina beste gauza bat da estruktura bat jartzea, Paperean zein interneten, umorea askatasun osoz lantzen segitu nahi dute Asierrek eta Javierrek.